Lagunok, ongi etorri txorienera. Patrizia? Zer, bai, eta! Txorien, txori. Bueno, venga. Nik uste subentziok eta laizter hasiko dela jasotzen horrela jarraitzen badu. Bai, gaur txorienen hemen gaude, Patrizia eta Pio, bi errezetakin, eta Eskoa Zelanda berrira. Patri, badaki nondi zoazen? Eskara juko Zelanda berrira. Ez dut esan, gaur etorri zara. Esango duzu. Aurreatzen egin ez danetan. Bai. Bai, xilimonez ja. Bueno, errezeta klasiko handi batekin gatoz, gaurkoan. Berez txalakin egiten dana, behiarekin. Eta egingo duguna txerri solomoa Wellington erara. Eta ero saltza moduan pentsatu dut, azken momentuan ingo dut horrelako erremolatza eta jogurrarekin. Eta honen jogurrana gustatu zitzaidan. Betu, bai. Eta honen holan remolatza eta holan zerbait gozoa eta ondo etortzen zaionez, txerrikiarekin ondo juten da, sagarra pixkate nahi izan ezkero, eta holako zerbait ingo dio. Betu, ez da utxatu, lehen, zigorrek, esan dauen txiste txarra, Solomoa Wellington erain bidau da, Wellington da Zelanda berriko hiriburua. Horregatik zan. Ja, eta... Niri hau gustatzen asko gazta urdina saltzakin. Baita ere, baita. Holan, ez negaina, gazta urdina urtua, sagarrarekin bebai, sagarre olako saltza batekin, konpota batekin ondo geratzen da. Olako demiglas antzeko bat egin da bebai, olako saltza espainolarekin. Bueno, nik zerbait berrian nahi nuen sartu, eta erremolatxa lengunean ñokietatik sobratu zen, oskailuan eukan bueltaka, eta esan dut, erremolatxa hori sartu behar dut, bai. Orduan, zuri sartuko iz. Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, nola egingo dugu Wellington txerri solomo burua. Lehengo, sartai bat zu bizian jarri eta bertan gure solomoa gorrituko dugu gatzez eta piper beltzez ondoren. Atera eta hor bertan tipulatz batzuk jarriko ditu erregosten. Barren horriak moztu eta tipulatzara gehitu. Patxarra esnegaina bota eta birrin egingo dugu eta horrekin duxel bat egingo dugu. Sukaldeko plastiko irekiko dugu, horren gainean urdaiazpikoa, duxel geruza bat, pate geruza bat, txerri solomoa ziapez onduta eta hau ostorean bilduko dugu. Labera sartuko dugu 40 minutu 180 gradutara, eta ero saltza oso erreza izango. Osagai guztiak birrindu, eta listo. Eta aldamenean jarri, eta ea nola atatzen da. Egia da denborak beti Wellington azpizunak egiten da, eta Wellington egiten danean beti normalean interesatzen zaigu erdia gutxi egin da ateratzea. Orduan denborak beti daude begiratuta horra, 200 gradutara, ordu erdi, 25 minutu. Txerri solomoa o txerri buruaren kasuan, nik nahi dut, ez du nahi pasalta egitea, baina ondo inda nahi dut atera. Orduan, nik uste dut, 35 minutu barko dituela honek. Labia. Ingo. Nik normalen, etxian eta einjotenean, ez dotin txal azpizunakin, egin dut txerri azpizunakin, dala holan askoz txikixaua, da borobiltxua, eta azkenean kosinatzeko ebai, denbora gutxi hau bidauz, hori txikixaua da, ez? Nik biteli duda dauzkat, ea ostorian sartuko zaidan. Agian, seguruen mostu inbarko duzati bat. Bai, eh? Bai, gaina atzo... Hori, ostori bakarrekarri oso. Bakarrekarri oso. Albertiri deitzen atza harakina idazena, txerri solomoa nahi duzu, segia da, solomoaren burualdea nik gehiago gustatzen zaita hau kosinatzea, ze xamurrago da. Dauka, itxusi hau dira xerra, baina koipea daukalako territi, baina jateko, nietzako txerri solomoa baina asko sobea. Txerri solomoa nietzako lehorregia da aukeran. Eta, holako pusketa eta, eta lehen, ostore honeiz begiratzen da esan du, igual, arrabolagrekin luzatzen badut, agian lortuko dut hau sartzea. Bestela, moztu ingo dut pusketa eta bin. Bueno, sartakin egia da, haukotzu hor, kea eta Bai, abisua utzi dio lehen lantaldeari. Bai, holan behar du. Horrek behar du oso bero. Nahi dut hemen, esaten dena, zigilatu egin behar dugu, pareta guztiak eta ondo izan. Sauna baten egongo bagine moruen, jarriko zu txorieneko platoa. Patri, lehioak ez dira irekitzen, eta abisatu diegula, gogoratzen za abisatu diedala, lehioak ireki mesedez. Esango du berriro, lehioak ireki mesedez? Ero, kea nahi dute guztea? Eske hola nimeso. Talde... Oso ondo, joan ikusten duzue? Arantza, gure, etxeko aire zurgailua beti gorantza izaten da, gutxi horien dagoena aldamenez, alde batera edo beste da. Aizea nundi datorren, iparra eroegoa alde batera edo beste egiten du. Hori da. Eta, errezeta hau, ez dator, Zelanda berritik ez horregatik bakarrik da izena, zer hau izendatuta Wellington dukean gatxik. Eta esaten da, dala, errezeta frantzez bat, baina naizotzien eman, ingelesan izena. Baina Frantzian ez da gustatzen,
esatia inbiozula azpizun bat Wellingtonera da. Ze eurek badauki errezeta tradizional bat frantzesa, deitzen dela filet de bif en crut. Edo en crute. Ni frantzesa, tutipez. Beraz, bai, olako zeu, aukiko gabe, naixado esatia azpizunan xerra, ostorian bildutan. Nik enuen esaten bestea. Nik egia da, Wellingtona da errezeta bat, nik uste dut, ostalaritza eskolan ikasi genuela, teoria erakutsi ziguten, nola zan, nola egin behar zan, eta gero, sare sozialen mundua basiarte, nik jatetxetan da inoiz ez dut egin. Ez. Inoiz ez. Hombre, ikusgarrixa da eta dotoria da, ostoriakin da, gero barrukua, da zabaltzen dozu, da... Bai, baina gia da, gero hemen, bere lan haukanez, hau izango zen gehiago menu lotu baterako, ez? Ja, jenteak eskatu dizunean, baitu, gara, ez da izen bat, eta 10 lagunentzako hau nahi du. Kartan izateko, badaude, jatetxeak kartan zerbitzatzen dutenak, baina dira raziokoak, holan gukingo mogun pieza osoaz. Kejaka, sentitzen du. Hemen, holan egin behar dago. Ondo gorritu behar da, oin. Ipurdia, eta gero, burua. Dana, ez da libratuko inorraz hemen. Bai, holan bide da, ez? Azkenian batzuk esango daue, gero labandoienez, sartukot gordinik, baina hori ez da ingo da, gero larroxa atarako da, ura atarako da, hori ez da inbier. Hau ondoko zein hau da, alde danetatik, eta gero barrukua, hori, gordintxo, labian bukatzeko. Bai, sukuak eta ala ere, gaur egun txerri solomoa ez da gara batean, lehen txerrikia beti esaten zen, ondo egin da jan behar da, ez da gitzer. Gaur egun dauden kontrol guztiakin, lehenko gunean, ez dakit, erakutiko zut argazki bat. Jarri nagoen Instagramen bidixo bat, arroz batekin, eta jarri notzen sekretu iberikua. Bai. Eta orduan, basauen apur bat, larroxa barrutik, ze... Sekretua gaina gutxin da jaten da. Bai, da gaina holan jaten da, jendia, nik hori geixoko zinauko nagoen, hori bizirik dau, hori ez dakizen bada. Aizu, txerrixa holan jaten da, batzuk esan zuten, hori txerrixa gordinik ezin jan, ez dakizer, hemen dana... Gure aire zurga aioak itxi aldituzu mesedez, alde bat itxi mesedez, eskerrik asko. Bai, oso ondo, eramango gaituzte bestela. Bai, egia, lehen gara batean, beti trikinozia dala, eta beti entzun izan du, txerrikia ondo egin da jamar dala, eta ez da izan. Baina gaur egun txerrikia kalidadekoa baldin bada, eta dauden kontrol guztiekin, nik ez dizuet esaten, azkenin, kulturala da, Patriku, oitxuta gaude, txala eta beti gutxi egin da jaten. Oiazkoa eta txerrikia zego okurritzen. Nik jan izan ditut, sekretua bat ez ere, olako pieza ona, txerri onanak gutxi egin da, zoragarria de, eta naiz gaixotu sekular. Bai. Erakutziko zut gero komentarixoak. Ekusi nizun zerbait zintzilegatu zenuela, baina hori, txorien nintzen duen errezeta hori, bai, txorien egin nauen, onjala, abenduen edo egin nauen. Horretik? Gabonetan edo, bai, egin nauen. Eta... Ez itzailan nire gutxi egin da zegoen, ja? Osa, ondo, ez? Bai, ikusiko zut komentarixoak eta. Wellingtona itxeko, egiz esan, nik uste gauza dela hori teknika eta pausudonak jarraitzea, baina saia ez da saia. Ez? Berez ez. Bai, oin hau prestatu behar dugu, duxela, gero birrinduin behar dugu. Zer duxela? Duxela da horrak barrengorrixak, mostia txiki eta, ez, gurinean eta... Krema bat, krema duxel, ostaitzen, zan, egindako krema bat barrengorriekin. Guk egin dugu errexarrez, erregoziko dugu gu tipulatza egin dugu, baina egin dugu tipula eta baratxuria talpare bat. Eta gero, hartu eta horri botako diogu esnegaina pixka, patxar pixka lurrunduko da, gero esnegaina, ikusiko zuen, pixkat utziko irakiten, eta gorputz pixkat hartzen daunen, robotean sartuko du, birrinduko du, eta krema hori, geruzaka jarrita ero lasain artean ero, pastari ere botatzeko ere, oso, eta lagungarri moduan, haragi batentzat aldamenean ere, eta naiz, eta kremanez hartu, nik bai, batzutan duxela itzen dut, zatitxu barrengorrixak txiki, lauki txiki-txikixetan, olako txikixak, eta hola, naukitzen bozue denboraz, naiz, eta testuria izan oso krematxua, baduka duzelan zapori eta da holan bebai jaten da. Nik oinen naiz erotuko, hemen mosten, ingoitu gutxi gora bera. Bai, gero birrindu behar da. Birrindu behar dut, gero robotean sartu dut. Ze badaude jendea egiten duela duzela hartuta. Txiki egiten dute barrengorriak, o txampiñoiak. Baina gero ez dute birrintzen. Nik kasu hondan, bai, gero birrindu ingo duela, orduan, eskara erotuko ere,
pixkat, askarra baiteko, xarrata moztuko jut. Wellingtonan azkenengo datua, kuriosidade bezala, zan estatu batuetako, presidentia izan zan Nixonen errezeta gustokuena. Hau, Wellington errezetia. Bere sukaldari tokatuko zitzaion orduan. Juten zan, eropidaiak egiten zituenean hor, ja basekiten ez, zeun nora zerri aldetara juten zan, honi Wellingtona, prestatuko, bukatuko zen, kokotera, ino. Bueno, bere gustatzen zitzaion ez, baina suposatzen dut, berarekin juten zan, plantilla guztia, o beste, ez da, goi ministro guztiak, eta bidaietan berai laguntzen ziotena, bukatuko zuten Wellington jaten, kokotera. Batzuk eta itxen dabi, batzuk irakurrien liburu bat, deitzen zala la cocina de los presidentes, uste dut, zala, estatuko Espainiako presidentien jateko itxuriak eta zaukienak, ez? Eta esaten zain, honei guztako asko di listak, da bestiak guztako ez dakizer. Eta basauen presidente bat, noi esaten zein, ez dugu gura holan liskarretan sartzia, baina basauen bati guztetan jako piat izoskixa. Eta izoski konkretu bat, marka konkretu batena. Osa, marka batekoa eta... eta zapore konkretu batena. Eta behin zauela Jaenen edo Granada edo olako herri txikitxo baten, eta joen bihar izan ziela bilatzera izoski hori, 3 ordutara supermerkatu batera, ze etzauin inun bezala aurkitzen, eta berak burtsan da, benetan. Eta egisa da. Home txike baino, perro jarreta. Bai. Eta hori zauditatzita, hori. Liburu baten horrein ingurukoa. Presidentien zera ditzen da presidentien etxi hau. Moncloa? Moncloako sukaldari izan esanetan. Berak idatzitxakuan. Bai. Baina, zeur izango da sintetiko hietako izoski bat auskalo zer da? Bai, esan txarkeri bat. Bai. Bueno, jarraitxu dezagun Wellingtonakin, bai, nimeno, jarraitxu etor barren gorriak, txampiñoiak, oin erregosten, lau buelta, eta esan dakoa, erregosten dienean, gero patxarra dukatemen, eta, jarraituko dugu, no sé. Bai, ezkinen Wellingtona prestatzeko ez, normalian aragi ohikuena izaten da, behi aragia, txala, baina kasunetan txerrixera bilibi dugu. Nik uste dut txerririk ezagunena, edo danok ezagutzen duguna, izango da txerri iberiarra, edo bain edatuena. Edatuena ez, kalidade mailan, kalitatez hitz egiten badugu, ez, urdai azpikotan behintzat onenak askogatik txerri iberikoa da. Hor dudarik ez da. Esaten dago dela, txerrixan eta basurdian arteko olako kruzeren bat edo. Bai. Eta bai, normalien txerrixa daukie fama txarra, ze beti izaten dabe, izaten dira alferrak eta zikinak. Bai, zera. Baina, goze baldabiz, ibiltzen dago, kilometro eta kilometroa janari bila, eta zikinak lokatzartien ibiltzen dirako? Txerrixa, loiten dagoen lekua beti txerrikortie garbi egoten da. Gero egisa da, freskatzeko eta sartzen dira lopetzartien da hori freskatzeko, baina ez dela txerria bere, izena loiten dagoen lekua garbi eukiten du. Nik laguma neukan, Joselito Urdai Espikoendako egiten zuen lan, eta bere lan azan, bera mendian korrika ibiltzen zen. Bere lan azan, txerria pasiatzea, egunero, kilometroak eta kilometroak egiten zion. Txerria pasiatzea? Pasiatzera ez. Hemen hartaldea daukagun moduan, egunean ardieraz da, han txerri taldea daukat, Eta txerriekin hartu, eta hor jute zien, adistiak eta olako eskurbila, eta hartu, eta bereiekin kilometroak eta kilometroak egiten, ibiltzen egunero, eta txerri hori, han jaten zuten, harrapatzen zuten guztia, baina beraien elikadura naturala izateaz gain, oso garrantzia nire ematen diote, esan dezagun erdi askeak direla, ez? Kilometroak eta kilometroak dauzkate zelai erraldoiak eta ibiltzen dituzte batera eta bestera, eta hori garrantzitsua da, ze tamainuan da gero, berez, ez dira, urdai azpikoak iberikoarena, ez da oso lan urdai azpikoa ondia, txikitxoa die. Gero, zapori ematen dutza hori, janarixak jaten dauenak, azkenean jaten daue belarusaintxuak, eta egunero 10 kilo eskur. Eta gero, onju ez bai elikatu leike, hori bez, belarro ezberdinak eta, beraz, elikadura ona izaten bada, txerrixa ona. Eta gero, guk hemen Euskal Herrixan badauko txerrixa ona be bai. Dana ez da txerri iberiarra eta dana. Guk hemen bai badaukau Euskal Txerrixa. Eta, errekuperatzen gabiz, ez? 20. hamarkadan, egon ziren 100.000 Euskal Txerri. Gero, 1985an jetxizan 25 txerrira bakarrik. Eta gaur egun, badabiz errekuperatzen eta badauz,
enpresa desberdinak txerri hau ekoizten da benak. Iparraldean ari dira, hemen Lekunberrien bauzkagu, txorienen izan genituen, horietako batzuk hemen bereien produktuak eta erakusten, eta, batzuk 400 txerri eta badauzkate, eta euskal txerria da, holan pintxoa, pintxo, hori txakurra zan? Esan txerria. Pintxoa, belarri luzeak eta iletzuak egin dira, eta dira horrean pintxoak orban beltzekin, eta antza, gertatu zen, gutxitzeana izan zala, ekarri zuten duroko, beste txerri zuria gaur egun esaltzen duna gehien, la rosa hori, eta hori, baragi gehiago emate zituen azteko eta erresagoa zan da, eta orduan bestea, hemen jentiak errezaldera. Zein da gehiago kostatzen, gutxiago kostatzen zaiguna azten gehiago ateratzen diona, hau bestea, venga. Hemengoa betikoa, kanpoa. Euskal txerritxa, igual, ezagutzen duzu ez, ere bai, Nafarbeltz deitzen jake, edo Pio Negro erderaz. Eta horrek gaukitzen da hori gantz asko, orduan durok arrasakoa gaukitzen da eragi gehiago, eta jendeak nahizago horrek ze, igual bestiak ez di hain produktiboak industrialdera begira. Baina gozuak eta kalitate aldetik goi mailakoak. Lehen ez adoz da zu, ez? Itzen da bela olako txuleta bat edo... Lekunberrin honek ari direiten, guk hemen behi txuletak eta bakizu, zintak hartu osorik, eta zintzileak hartzen dituzte kamaran ontzen, hilabeteen zea, egunak izaten dituzte, eta hauek hasi dira berdina egiten txerriakin. Hartu, txerriak zinta osoa zintzilikatu, eta jan behar da txuleta bezala, bere esaten dituzte. Hartu, moztu, plantxa, beroa, minutu bat. Beste minutu bat, gero aldamenak, beste minutu bat, eta maira. Eta ateratzen dugu, behian txuleta moduan, goian da bekaldean eginda, erdia gorrizkaldera, eta gurina, desegin egiten da guan. Una. Bale, nik hemen hau jarri dut urdai azpikoa zabaltzeko. Ingo urdai azpiko xerrak hemen jarriko ditu, pla, eta oin, hemen kontu kontari, gure, zu emango diogu. Bai? Ez. Planbeatu ez duzu inbier? Ez diogu zu emango. Lurrundo ingo du bakarri gara. Jak. Eta honekin betxien aukitzen bozu ardu zuriren bat edo, horrekin bet, listo. Bai, ja. Patxarrak ematen dion gozotasuna ezberdina, ez dakit bauka, beste, Beste puntu bat, bai. Beste puntu bat. Eta, argi dau. Ez ne gaina, utxi gora era, pak. Eta... Zer zaintzen dagoen txorieneko sukaldiak. Bai, eta hau, zer ezadan eitzen da, ze gozua geratzen den. Eta hau, esketan aterako ez, arroz baterako, pasta baterako, lagungarri bezala eitzen bozu, oi asko papar batzuk, edo? Pero betegarren moduan. Betegarren moduan, bai. Billo. Hola xeko jaraka. Inizan dut, Nikolakoak baita, Hau utziko du pixkat hemen. Lurruntzen, eta robot atarako dut, gero behar dudala. Eta bien bitartean, urdai azpikoa jongo sartzen. Oso, ondo, ontsa... Hau ez da iberikoa, Eta euskal txerrixena besta? Ez da ere, ez para. Bestela, lantaldea dana jango ligate, eta... Horrek egoten diez, kalitate desberdina dauz, eta azkenian batzuk izaten diona kolan jateko, da ogitartekoak itxeko, da gozaltzeko, eta beste batzuk, aproposauak dienak igual, kosinatzeko. Kroketa batzuk egiteko. Bai, kroketa batzuk egiteko, kosinatzeko, azkenian, osagai desberdina jarri da ditugu, eta ez duzu apreziatuko besta, ez duzu hain beste kalidade bihar. Ez, eta azkenean, urdai azpiko ona, Patri, balio duena. Balixo dau. Hori da, eta ona jaten mauzu da, hori bai dala bakarre jateko eta asko jota ogi pixatek. Zangotzu gauza bat barregarrixa. Bota. Barri nardo gero. Bueno, kuriosua. Bota. Gure gidoilariak hemen jarri duzku galdera bat irakurriko zuet. Bota. Eta parri nardo, ez? Barregarrixa zen bale. Hemen txerrixan historixek. Bai. Inoiz jan alduzu txerri iberiarreko urdai azpikorik? Zer da? Bai, hori existitzen da? Nola ez? Existitzen alda hori? Ai, ama! Ez, nik betzen dut, moztakit. Nik esagutzen duten, jende danak, barazki jaliak dienak be, txikitan gazetan, nik uste danok jandogula txerri iberiarrein urdai azpikoa, ez? Besti ere etxezan... Ez da bat oso klasikoa, igual Wellingtona, igual ez. Ez dakit, igual Euskal Txerria, igual familixaren batek igual ez dau probau. Baina, urdai azpikoa?
Bestia jaten zen, meloiakin. Jamunko melon, klasiko handi bat, ez dakizuk ezagutu duzu, baina lehen toki guztietan atatzen zutela. Hori, salobreinen eta hori, granadien eta melongo jamon bai ikusten da. Horendik atatzen dute, eta hor, iberiko atatzen dute, ero... Meloiakin bultzaiteko edo zer, Ze, a ber, eskenean zuk esan, Patri, iberiko batek ez du behar, zer? Iberikoak ogi pixka bat. Eta bai, Julen, inoiz, noiz edo noiz, iberikoa dastatu zorionez. 5 urtez behin edo. Bai, ez pasatu baina. Bai, eta nok ez du dastatu, eta egia da, bueno, hori bai dala, nik uste du produktu bat, gauzandirik ez dauka. Bueno, gero, ekoizleek esango dute, bai ez, temperatura eta nun. Bai, baina produktua bera ona dala, ez dut zazua, ez zebe zein bier, ze produktua bera be, holan, zuk esaguzu ogixakin. Ogi barik bebe, osea, hori produktua landan moruan janseiken. Eta bere zuek, txorienetarrok, zuek praudozue euskal txerreixa, niri hori interesatzen jagixo. Praudozue euskal txerreixa, nola, zelan erosten dozuen edo, idatzi txoriene, abildua eitb.eusera. Eta zorionez, bueno, euskal gaur egun, ekoizleak Euskal Herrian, ari dira laiken, estekiak, solomoa, saltxitxoia, txorixoa, euskal txerriakin, urdai azpiko ere oso ona egiten dute, eta bueno, bale, agian, iberikoa onenea da, hobeagoa da, agian, hor usten dut. Baina, bueno, ari dira gauza oso goxuak egiten, eta gu, bueno, baliatzeko horietaz. Bai. Bueno, hemen gure perretxiko krema hartu, eta robotean sartuko du, eta birrindengo du. Eta hau izango da gero, gure Solomo errori, biltzen jungo dan geruzetako bat. Bai, ez? Bai, zein bat geruza doaz, Ez dugu bier, gero, ikuste duzue, esnegaina belai murriztu dala, eta ez dugu biar olako krema likido bat, ze bestela badana, bueno, jauzingo zan, da ezetasun asko emango zotzan gero gure ostoriai. Orduan, geixau da testuria, hau ikusten duzuena. Txorien esaten dugun bezala batzutan, artisaua holan satitxo txikixekin, eta... Krematxua. Krematxua, bai. Bitxo. Eta hori, bera, Patrik esan dela, honan bera bakarriko, jarakadaka jateko, Ez du ezer behar. Bale, geruzak egiten goaz. A ber, bueno, geruzak ez. Bai, bueno, urdai azpikoa, gero duzela, gero patea. Gero esan ez da lasaina bat eroan geruzak ditzen. Geruza bat, ara gisa da, gero, bildu. Kontua da... Zatitxu inbizula? Bai, mutil. Bai, zatitxu izu hori, Nola sartuko dut? Jartzen bat hori onantza eta ero onantza? Nola moztuta. Txon. Bueno, urrengo geruza, bigarren geruza, izango da, txerri pate bat, hemen dago txerri pate normal bat, hartu. Bai, hori bai, foie grasa bai bota garaike, ez? Bai, baina, bueno, hemen ere, esan dugu, foie gras on bat, bera bakarrik jateko ere zoragarri dago. Bueno, hau gaina ditzen bezuela, euskal txerri azpizun on batekin. Gero, hori ez, komentatu dugun, urdai azpiko on batekin, foie grasakin, eta datzen gatzu olako. Eta zuk egiten duzu, hau, zure jatetxean, horrelako bisita berezi bat, ez dakit nungo lehendakaria etorri zaila, eta lehendakaria zu ez dago zu frigopio bat. Zuk egin duzu hemen, ez dakit zer, eta beste etotzen eskatzen ez dakit nolako izoskia. Etxekoi, bai. Honena etxekoi. Nik beti esaten da, jendeak esaten, eta lehen jatetxetako hori goizu kaldaritza ez duzu faltan botatzen. Bueno, nik hori egiten dut oraindik kuadriako entzat, nire familiantzat, gabonetan, dolakoetan, eta txokora elkartetara lagunekin da kuadriakin juten naizenean, holako gauzak egiten dizkiet. Bai, eskenean etxekoentzako. Horre maite ditu, horre dire gure lehendakariak eta gu maite dituena. Bueno, Dusel. Hirugarren geruza. Txak. Eta bueno, gaur, hau, ez, oinarri bezala jarri bideguna, gero ingo bendatu. Orduan, txerria bendatzen dugun bezala, bueno, notizia berri batekin nator. Bota. Bakitzu, existitzen diela benda elektriko batzuk. A ber? Nola elektrikoa? Elektronikoak. Zain behar, entxufatu egiten dira, eure bakarrik? Ez dauke kableik, ez dauke ezebez, baina dauki horako elektrodo bat azalian eta bestia bendan. Eta orduan horrek itxen dau kontaktua eta ahalbidetzen dau azkarra sendatzen.
Aha. Bai. Eta horien erakutsi dizute? Ez lehen hau zauri egin zinenean? Hori zeto hondik? Ja ontsa isa sendatuta daukadala. Hori lehena baina ari dira zerbait esperimentazioan dago? Ez, hori ja existitzen da, eta orbaintza hori errazten da 130an. Ja. Bai, ez da, hau, bapet txarto. Ez, ondo dago, ostra. Bai, niri ondo torreko jate, baina, momentuz. Zorionez ere medikuntza aurrera doa. Eta, hemendik urte batzutara euskalo zentzungo du. Ibili dira baina ez, eso eskeleto batekin, erolan ibili ezin duten aurrekin da experimentatzen, eta uste dut hemen Donostia alde honetan da. Hori gauzat izan, zu inoiz ezaela ibili, eta batean... Eta igeri txia da... Ibili alizitia, ez dakit. Ikusgarria. Mirarixak. Ziapea igurtziko diogu gure azpizunari, Danian. Ziapea, izan bida Dijon ziapea alda izan... Etxe eskuondakasuna. Edo zein. Eskuondakasuna. Nik egia da oso Dijon zalea naiz, etxean beti izaten dut, eta egia da Nikolan etxean umeak eta inoiz zerbait olan, hamburguesa eskatzen dutenean eta beraiek, ketxupa izaten du, ketxup onak badaude baita, ere? Badauz. Eta baina ni ziape gero eta gehiago gainera, lehen zan gauza bat, Ez, ni ziape sale oso amorratuan az, baina geixa hori, ziapea aintzinakoa esaten dana, horre bolatxue dauzkenak, ze niri hau, hori ikusatzen jat, baina fuertegia pentsatzen jat. Bai, Puntuan bai, baina batzutan, itxen jat, ointxe zikora da, hori, biltzen, benda elektronikoa. Zigor elektronikoa. Eta... Naita indut hau, Ez da humortuta, urda jazpikorik ez da geratu. Naita esan dut, naita nu, ez. Bota josa purtsoa gainete mutil. Baina gero historiak enezin gota. Baina hau naita indu gorrela, Aro. TV-bak irakur dituzu inoiz, Pepe Botere y Otilio? Txapuzas a domicilio? Ez, egizan. Bersio hori atara dezakegu, sukaldaritzan. Zigor Iturrieta eta Patrizia Viteli beti hobetzen. Bai, naturalak eta naturalak gara beraz, hemen improvisatzen da asko, ez? Eta azkenean zuzeneko gauza edo die. Viteli beste programa batean esango zuten, mostu! Eta hasiko ziren hori bapatean dana perfectoa. Baina guztara beste programa, gora txoriene, Euskal Herriko sukaldaritza programarik onena. Agia. Hor gaude bintzat, egunero, eta zuek hor zaudete eta benetan eskertzen dizuegula, ze zuei esker gaudegu hemen. Eta guk ondo pasatzen du, espero zuek ere bai. Eta gaina, janiten dugu. Hau da gauza erra. Bueno, orain, Patri, ingo du hau pixkat jaso, ze denbora joaten nahi zaigu, eta gero, ostoria ingo dut hemen azpian jarriko dut, hemen labeko papera azpian jarriko dut, bitartean urdai azpiko hau garbitxu ingo dugu, eta patea ere bai, eta bueno, badauzkago hemen bolondresak garbitzeko. Bueno, gure ostorea zabaldu behar izan dut, eta berez beti, hau apaintzen hartu eta xarra batzuk atara eta gainetik olan maratxo batzuk. Baina gaur ez daukagu historia sobran. Baina gaur ez daukagu, eta ia hemen ibili naiz, baina luzatzen, esaten nuen. Fin-fina geratu zaigu, eta ala ere, hemen ez dakit nola ibiliko nahi zen, hau biltzeko, Bueno, gero ziur eskertuko dala. Bueno, beti politia ez da zetan, batzutan goxua izatea nekua izaten da. Bai. Bueno, horrela hartu, gero hemen bilduko. Gero, ikusgarria izaten da mosketa, ez? Bai, ostoria eta erdian xolomoa, haragia, eta gero geruza ezberdinak, ez? Eta zigor zuk, hotza jaten dozu holan berua, ze gero mosteko ostoriakin ez da hobeto hotza dagoenin mostia? Bai, baina ni berua jandut, beti. Bai, ez dakit, hotza... Ez dakit galderi esan. Ez dakit. Ostoria mosteko esaten dut, Bai, baina, nik ustot, hemen garrantzitsu egin bai dala. Fitxu, horrek ematen nire zaurixa. Bai, betxo, zauri bat izai hemen. Gure benda elektronikoa. Elektrikoa oin hartu, eta hemen nanoteknologiarekin batera, ari da hemen, bueno, horrela, plak, oin, pum, jartzen du olako labeko erreti batean, labea eunda, 80 gradu inguru, ondo margotu, eta esan dakoa, hemen jarri berkoli genizkioke olako xerra batzuk, ero atal batzuk, ero lan politia itxeko, baina, bueno,
Pero batzuk itxen da, olako akorde hoi bat, ez? Olako xafla bat moztu marra desberdinekin, da gero zabaltzen dozunen geratzen da akorde hoi bat bezala. Bai, politxa da. Vale. Eta honek labera esan dakoan, nik uste dut tamaina honetan eta lodiera honekin, 180 gradutara, honek beharko lukela hemen egotea 41 minutu erolan bai. No sartu du hau hemen. Beti dago jentia hemen niri zirikatzen, labe okupatzen, horrela ezin du lanik, Ostra, bueno, a ver, venga, irribarrea. Bueno, labean sartuko du 40 minutu. Eta gero, gelditzen bakatzuz, igual 45 minututan, ostoria geratzen da oso ilun. Orduan, behin, bere koloria heldu danean, aldo zuen aluminiozko paperakin estali, eta orduan jarraitzuko da kosinatzen, baina ez da hartuko kolore geisha hori bebai ogixakin zeike da, beste ore desbertin batzuk. Eta bien bitartean ningo duena da, saltza hori pixate peldu bitartean. Bueno, hau, geratzen da, erremolatxa sagar erdi bat bebai hemen botal diogu. Zagarra gordinik edo zagar erre bat? Gordinek. Gordinik, bai. Gordina, eta hau bebai gordine doa, Nahi izan ezkero hori, berotu inaldugu, baratxuri atal bat, eta jogurra. Holako jogurra roxa bat geratuko da, ez? Bai, holako humusan antzaro hartuko du. Legunean, eraman nahi ez zuen izan humusa, baina normala zure azabertzen beste lagun honek. Arkume hamburguesan inauen humusari. Zau, ze kontua dauzkau. Egia da, erdian batzutan esateitugu gauzatzuk eta zuentzako zentzuk egin ez daukate, eta egia da, guk hemen horremeste gauza pasatzen zaizkiu. Bai, esaten da ez. Barruko humoria edo hau deitzen jakona ba. Bai. Zabalduko utxorina da, ingo partaide gure ikusentzuliok da, kontauko itxugu bai, kuskusauko. Bai. Ez da. Beraz, barnekaldia, olako larroxa bida begotia? Hainbestez. Osas, hauka arroxa kolore potentia, Potentia, bai. Eta ez dena bota da, gatzik ez ezer, orduan oin, ingo duna da, hau. Bestea moztu bitartean, gure saltza epeldu ingo du, gatz pixka botako dugu, eta piperbeltz pixka bat ere. Sukaldari handi batek esaten zuen moduan, gatza eta piperbeltza batera saldu beharko lituztukete, formatuan nahaztu eta biak. Zer berak esaten zuen, berak denari botatzen dila. Nik piperbeltza ez duza botatzen da nahi. Nik piperbeltza da nahi ez duza botatzen, orduan. Nik nahi xau itxutolan banatuta. Oin bai hemen komerik. No jolasten di, bitu, desafioa. Pala partidua ni honekin. No jolasten du kontra palakin da ni honekin. Hori izaten bada pelotie. Bai, hau pelotie bari baloia emoten da bixa. Bueno, ara aitorrek ikusteko. Txan. Bueno, hain larroxa ez da geratu, baina... Ondo... Eta eskerrak. Hau da, ni nahi nuena, Platertxo bat atako dizu, Patremisez. Bai, baltza, txurixa. Zu nahi duzuna. A ber... Pak. Josh. Nia. Hau bai. Oin, saltza pixka bat. Aldamenean. Ze ona. Eta, puntazoa koloria, saltzana, Joe. Zora aldamenean. Bai. Eta gero, ni beti saltzak eta atatzen baituzue, ohitura hartu zazue, holako, esaten dena, saltzera bat, aldamenean jartzen. Eta hemen dago zuen, gure Cherry Solomoa Wellingtonera saltza larroselakin. Salsa larroxa eta salsa arroxa estiela berdina. Ja gaur egunen bitu, baukata, zerbait diteko asmoa, salsa larrosakin zelen egia da, gauza pila bat, salsa larrosakin, nik uste gehiegi. Horrek itzen zina, koktel. Bai, eta... Gamba koktela da. Eta edo zer atatzen zuten. Zer dut zeizu saltza? Bosu hau? Bai ez. Eta ostoriakin da, bueno. Hau bada, hori. Enbototza bere puntua. Jendeakin ondo geratzeko errezetan. Bero horrek ze prestatu behar duen, Patri?
Nik lehen esadugu, nik ez daukat salsa roxarik, baina otarrenxak bai. Kaixo ez zigaur emon musu bat. Bueno, hau ez dugu erabiliko. Gure errezetia itxeko. Ni jango dut hori. Gero jango zu. Gaur ez dugu erabiliko otarrenxka hori, baina otarrenxak erabiliko ditugu itxeko tempuran. Oso ondo. Hau ditzen da, Japonian ditzen da, ebi tempura. Ebi, otarrenxka uste dala? Bai, tempura. Bai. Eta berez, otarrenxak, ore horrekin gero frigitxuko ditugura. Hau, titau baten itxen da, errez, bez, azalduko zuzela. Lehenengo otarrenxkak itxen die, zuritxu, burua kendu eta gorde. Ore bate itxen da, hartu irina, ura, legamia eta arrauntz gorringuakin. Otarrenxkak pasatzen dio ore horretatik, frigitzen die, eta gero saltsa batekin laguntzen die. Ze saltza, holan berezi emada, holan japoniarra? Hau tailandesa da. Gazi gozoa da, holan? Gazi gozoa da, holan apurtxo bat pikantia, eta horrekin ingo. Eta gero hori ez, honeik, ditxoguna da mostu. Otarrenxak, eskatela ataratzen izena. Baina ikustozu, desberdintasuna honen artean, eta honen artean. Artez gero ateratzeko, zuzen ateratzeko. Bai, hori da, hau da zuzena da, hau da holan apur bat... Bai, iniziozu mosketak, plap, plap, plap. Hori da orduan indotzat hemen bizkarrien, hemen indotzat bizkarrien mosketa atxo batzuk. Bai. Holan pi, eta gero indotena da, eskuakin zapaldu, moruen. Eta orduan geratzen da, zuzen hau. Bai, erotxotxa sartzen diote, beraldean bebai inda, beraldean inda nahikoa izaten da, eta gero hor, bakizuen, nahi izan ezkero be, aukera daukazu estea kentzeko, nik etxean, nik neuk ez diot kentzen inoiz estea, eta otarrizka jate ditut bere hortan, hor, aukera bakizu etxoz batekin, bizkarrezuran plak, atariten dala. Hori, nik, jenteari holan, zapore ez diozu hartzen, nik ez. Nik besta. Nien izalako... Ez da, enaiz aditua esan dezagun, eta jatuna dana jatekua naiz, eta ez diotolan, esateko exageratu, ez dakit, txarrik ezer. Eta hone bai, zuzen jartzia, estetikoa da baita. Estetikoa da, osea, zuen jarri zeike holan. Zetxo, ingo ditugu batzuk holan zuzenak, eta beste batzuk... Okerrak, zuzenak eta okerrak, eta holan, hori biliko gara, ikusiko zuen Saporien ez dala aldatuko. Bueno, hoxe, Japoniako gastronomia eta sari garen hontan, Japoniako gastronomia bi kategoritan banatzen da, eta batzu dio yosoku, da, kanpotik ekarritako errezetak dira, eta bestia da washoku. Washokua di, bertakoa, beraiena betikoa. Orduan, hor, arau moduan normalean, aragia tartean dagoen errezeten bat ikusten bauzue, hori izaten da yosoku. Ze, aragia hor, 19. mendera arte, horre Japonia isolatuta erozeon, aragia eta esan zuten jaten. Perez, Japonia eta honekan ospetsua den wagyu eta honek aragisa? Aragia, baina gutxi, eta aragia egia da, uartean, eta asko ekartzen dutena, gehien batan jaten den aragia, kanpotik ekartzen dute. Aragia eta fruta ere bai, oza, fruta bertan be oso gutxi daukate. Eta garesti, esan duztien oso garesti. Oso garesti, zagarrak eta ez dira kiloka saltzen, aleka saltzen dira. Bi hiru zagar, ez da, 5-6 euro balio zuten, bi zagarrek, Esageratu, eta jatetxetara jute zanean, aragi eskatzen duzu gramoka. Jartzen dizute, 1 gramok zema da, eta hortik tiraka, zuk eskatu da dituzu 50 gramo, 150, o 200 gramo, zure ekonomiaren, zure poltsikoaren arabera. Hor dago tempura, jente guztiak, uste du Japoniarra dela, baina berez portugesa da, 16. mendean sartu zuten. 16. mendetik ja, nik uste tradizionaltaz bai. Bai, baina orduan hor dago galdera, noiz bilakatzen da zerbait ja bertakoa? Eta, baina hori gure ganatu inaldoko, Gernikako piperrak. Eta pintxuekin bai. Gernikako, Tolosako babarrunak. Horrek gurea dira, baina berez babarrunak era, kanpoko urrutiko babak, ekarri zituzten Ameriketatik. Orduan hemen ez zeuden. Zema da esango, 10 urte? Nik uste 200 urte gutxienez bai. Bertakoa gurea izan arte... Egun urte, bestela pintxuak igualetzin sartuko multzuan, Pintxua noiztia dauz, 20. mendazieratik. Bai? Turismotik, bai. Baina hemen sortu ziren. Hemen sortu ziren. Hori ez da berria, ez ikusten kanpotik ekarri. Gu paella ez du gure ganatuko, lasai ez da espaguetiek ez da ere. Bueno, hementxe, irina, hartu irina. Hementxe, legamia. Eta, legamia, apurtxo bat, gero gatza,
eta arrautza, baina bakarrik arrautzan gorringua. Vale. Bai, zuringua ez dut hau jarriko. Oso ondo. Beraz, hau, eta gero urakin izaten da, hemen txe gorringua. Bai? Hemen txartukot. Eta bai, gorringuana izaten da, urana izaten da, ez edala ontzi bat, eskatzen dotzuna. Bai. Beti bezala. Orduan, joango gara, erdisa botatzen, eta gero gutxinaka. Berez tempuran mundua, hori da, mundu bat da, eta beraiek egia dan tempura mota ezberdina daude, baina basikoa da ura eta irina, eta gatz pixka bat. Gero, dago beste bat dala, ura, irina, gehi arrautza. Hor, garrantzi handia ematen diote oso hotza egoteari ura, eta gero, apardunak erabila dituzu, ura apardunak, aragardoak, ez da izer. Eta hor, nahazten nik ikusi izan ditu, sukaldari japoniarrak, eta zuk ikusten dugu gu hemen ondo nahazten da, beraiek pixkan nahazten dute, eta pinportak ikusten diela hor, ez dutela ondo nahazi irin guztia, eta holan, eta aina, izotzaleak sartzen dituzte hemen, bortatzen dituzte temporan, izotzaleak eta oso hotza behar du. Orduan, hor, interesgarria da, olako geruza fin bat izatea gainetik, olio gutxi zuzgatzen duena, eta frigitzean hori gero kurruskari geratzen dana, ez? Bai, nik batzuk ikusi ditut holan, ikusten da bilenian hau itxeko eta, ikusten ditut batzuk itxen da bera hau bota, eta pinporta batzuk frigitxule lehengo, eta gero otarrenxak bota horiekin da holan geratzen jako, horrek pinporta joeten jako itxasten horrei, da holan joeten ditzen. Hemen txek gure otarrenxak, orduan jarriko zau, lehengo irina purtxo bat, holan gainetik. Kontua da, Patri, sukaldari japoniarrek zerbait egiten badute, ez da la kasualitateaz. Sukaldari japoniarrek dana begiratzen dute, dana dauka bere zentzua, dana dauka bere neurria, bere zenbakiak eta pasada da, baina egiten dutenean ez da izen bat, ore horretatik beti esaten dute, hemendik atarako zaizkizu, 24 pasteltxo. Gero ikusten duzu pasteltxoien kaja saltzen dutena, dendetan, eta 24koa da, baita. Osea, zenbakiak... Hau barrura, danak die oso zehatzak dira eta... ez dutela uste nolan... gu bezala hemen, gu etorri eta... hola ningo du eta... gutxi gora, bera, begiz, ez... hori alkimia da, hori dana... zientzia mundu bat. Nik hartze ditut, otarnaixak, behitu, holan bustanetik bezala, eta holan itxeko, askoz berrexagoa eta gero frigitzeko, bai. Batzuk gustatzen gake ustia oskolan, bustana, satitxua. Gero jateko azkenean, nik danak entzagotza, azkenean niri, mokadu bat esartzota guan da... Eta Japonia aipatuta, Arabar Errioxako, upategi bat oine famatu izan da, hiru sari ekarri joan dago, Asia guztian egiten den ardo lehiaketa garrantzitsuenean, Japan Wine Challenge, horko 25. edizioan ekarri jo, ardo ekologiko oberanen saria, ardo gaztearen onenaren saria, orduan, Euskal herriko ardoak eta, bere fama ero badaukatela, eta gu gehi esan, Japonian egon ginenean, Osakako merkatuan, ikusi genuen Euskal txakolina saltzen, Euskal zagardoa, Euskal ardoak, orduan badaukatela, gutaz entzuna dutela. Ez gu bakarrik errezta japonerra, baizik, eta hande ezagutzen dago gure kultura. Utzi dazu honei, honei kosinatzen dabiz, ikusten duzu hemen frigitzen dabizela. Bai. Bate hon bat, igual, badago bat alateko, baina nik uste dut kolore gehiago bieko dagoela. Hau da, azkenean horrek, gamba gabardina erara eta jaten dien moduan, antzerakoa izango zen. Bai. Beraz, utzi daigun batzuk kosinatzen apurtxo bat, eta segitxuen gatoz. Tatxan, saltzia bakarri da, tatxan. Ez, honek, jongo gara hemen jartzen. Eta gogoratu, olako zerbait, tempuran ina dituzula, barazkiak, nahi zara piperra, kuiatxoa, alberginiak, nahi duzuena, eta hola ina alduzuen mix bat, baita, arraia eta barazkien arteko tempura bat. Hori da, eta hau da gure ebi tempura, gure otarrenxka tempura.
Mende gordetu ditu. Bai. Suposatzen dut hauek guretzako gorde dituzula, ez? Horre guretzako bai. Oso pikantia da, patritia? Ba, nik uste setz. Potian jartzen zen baietz baina, nik uste ez dela. Honei musu bat emango zazu. Barruan da, nia otorra eska. Ona. Kristona. Tempura guztia bezala, ona. Eta saioa bukatzeko, modu, ezin. Bai. Hobea, pikatzen da, apura. Bai, eta hau kristona badau, bixarkoa. Agur.